Nik ez dakit literatura ote dan. Bueno, behar bada izango da, baina nik ez dut hartzen literaturatzat. Nik, bueno, netzako askoz artisau lan bada. Doinuak markatzen du eta ematen du neurria. Beraz, nire hitzak sartu behar ditut, edo sartu behar daukate, neurri, aldez aurretik daukadan neurri hortan, ezta? Eta orduan, ba, ez dakit, ez jakingo banu nola sortzen den, baina gutxi gora bera hori izaten da prozesua, ezta? Azten naiz, esaldi bakar batekin, edo hitz bakar batekin, eta hori ari bada, aritxo bada, eta hortik tiraka azten naiz, eta pixkanaka, ba, sortzen da.